Prako komiki azokaren antolakuntzak atxeo gaita sortzi aldizkari satirikoari, gora ezagun beti satirikoa dela. Eskatu zizkionean lan batzuk, ba, erakusketa bat antolatzeko, dugu, esatzen dizin erakusketa batean, parte hartzeko. Lau lan eskatu zituzten, eta guk amalau lan bidali genizkien. Kontua da, gero jakin genuela, amalau horietako bilan, ba, atzera bota zituztela, hortik aurrera guk ja erabaki genuen, bueno, bi lan horiek sartzen ez baziren, ba, gainontzekoak ere ez genituzkela aurkeztuko. Atxagoita zortzi sortu zen Charlie Hebdoren kontrako atentatuaren ondotik, hostiak banatzeko ezkereskuin, eta aski da gai meriotekan pixkat harakatzea, ikusteko gure artean ere ba, hostiak ere ez direla falta. Inori ez zaio bururatzen, guri iristen zaigun marrazki bat, atzera botatzea nire kontrako zerbait dakarrelako, aldredenetako da, joe, bazka gehiago. Tiza elkartekoek eta beren argudioak eman dituzte, nik ez ditut onartzen ahal inundik ere argudio horiek, baina eskubide guztia dute defendatzeko eta adierazteko. Eta hori Volterri egozten diote, baina egiazki Volterren lanak rekopilatu zituen Beatriz Jalek errantzuena, zuk erraten duzuna txarrespen dut, baina eriotzaraino defendituko nuke horren errateko daukazun eskubidea. Eta hori da nik uste hemen pixka jokoan dagoena, eta pena da marrazkilari batzuk, beste marrazkilari batzuen lana bazterran ematea ustezko delako aipatu den hori. Editatu dutela, erakusketan agertuko den edukia, baina ez da egia, ez da edizioa. Hauek eskatu ziguten gure edukien lagin bat, muestra bat. Eta guk muestra hori bidali dugu. Bidali dugu gure fanzinea zer den. Eta edizioa guk egin genuen aurretik. Gure fanzinean edizioa egiten dugu, hori bai dela edizioa. Baina guk zer garen, zera, eskutatu nahi izan dute, eta hori da zensura. Hori ez da edizioa. Eta gaina zensura ideologikoa. Zen hor bai badagola ideologia. Zen begira ze gaiak hartu dituzte. Eliza eta Guardia Zibila, frankismoan bezala, uki ezinak zirela, militarrak eta Eliza. Bi gai horiek uki ezinak ziren diktaduran. Orduan hori bai dela ideologikoa, eta ez da edizioa da, zensura. Hau txapuntu info.